eta ongi etorri aste berri batera. Gaur irailak 25 astelena da eta asteari hasiera emateko bi elkarrizketa izanen ditugu gaur. Angel Rekalde batetik, Navarraldeko kidea, eta urriaren 3tik 28ra Nafarroako hainbat tokitan merkataritza bizia izeneko jardunaldia aurkeztuko digu, eta bestetik bi ikastaro eskaintzen ditu Navarraldeko fundazioak, Euskal Herriko historia eta foruak, eta ikastaro honen inguruan zenbait gauza kontatuko dizkigu. Eta bestetik Fernando Ambustegi, Baztango alkatea dena, pixkat egingo digu asteburu hontan bizi izan duten Behi Pirenaiko azokaren inguruan, balorazio bat, eta bestetik Baztango herriguneak berritze plana edo Baztan berritze planaren inguruan hitz eginen digu, baina beti bezala lehenengo elkarrizketak baino lehen goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1926an, Ameriketako Estatu Batuetan Henry Fordek aste laborala 5 egunekoa izango dela adierazi zuen eta egunak 8 orduko lana izango zuela. Urte batzuk geroago, 2005an, Fernando Alonso Asturiarra munduko lehenengo formulako txapelketa irabazi duen pilotorik gazteena bilakatu zen. Egun berean, baina 2012an, milaka pertsonek Madrilen kongresua inguratu eta Espainiak bizi zuen ustelkeria eta murrizketa sozialak salatzeko elkartu ziren. Polizia manifestariei oldartu eta 36 pertsona atxilotu zituen. Eta bukatzeko, 2017an, hegoaldeko Kurdistanen independentzia erreferenduma ospatu zen. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Astelehenean, Ibilbidea liburuaren aurkezpena. Ibilbidea liburuaren aurkezpena Maite López Laseras eta Bakarne Atxukarroren eskutik. Nafarroako liburutegian arratsaldeko 7etan. Hitzaldia streaming bidez ere emango dute. Asteartean, Harresiak eta Ziudadela ezagutzeko ibilbide gidatua. Udalak eta Nafar Ateneoak hilabete honetan euskarazko bi ibilbide gidatu proposatzen dituzte irailaren 19an eta 26an Iruñeko Harresiak ezagutzeko. Bisitak arratsaldeko 5:00 izango dira eta doakoa izango dira. Xabier Mangadok gidatuko ditu. Asteazkenean, Hitzaztanak tailerra. Bakea eta bizikideitza lantzen duten liburutegiak programaren barne, Hitzaztanak ahoz gozatzen duten hitz laztanen tailerra eskainiko dute, arratsaldeko 5:00 Erronkariko liburutegi publikoan. Ostegunean, ilustrazio tailerra, fanzine iletsuak. Fertxu Izquierdo eta Irantzu Pikerok ordu txikitan liburuaren egileek fanzine iletsuak ilustrazio tailerra eskainiko dute. Arratsaldeko 5:00 15 pertsonentzako tokia egongo da eta izen emate ordena errespetatuko da. Larunbatean, Su txikien itsasoa topaketa. Trantsizio ekosozialari nola heldu izango da eskubide sozialaren kartak antolatutako topaketaren adatza. Goizeko 10etan trantsizio ekosozialerako edukiez eta aliantzen beharraz hausnartzeko eta eztabaidatzeko tartea izanen da. Arratsaldean berriz elkarrekin egin nahi dena zaritzeko eta askotariko borroken berri izateko tailerrak antolatu dituzte. Irailaren 30ean Ozaetako Garai On solgigunean izango da. Ikusi dezagun gaurko egunkariko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, tumoreak detektatzeko osasunbidearen PET berriak 3 milioi aurreztuko ditu deribazioetan. Nafarroako osasun publikoak urrian jarriko du martxan tresna hori. Unibertsitate ospitaleko berrikuntza teknologikoaren parte dena. Argazki nagusian, udaletxeko plaza izan zen Duguna dantzaren eszenatoki nagusia. Izenburuan, dantza handia. Dugunak kolorea eta dantza jarri zituen San Fermin txikitoaren itxieran. Kirolean, Carlota Ziganda distiratsu batek historia egin du. Europak 3. Soleim Kopa jarraian lortu du Nafarraren jokoari esker. Eskuineko berrietan batetik Feijok huts egingo duela aurreikusten den inbestidura bati ekingo dio. Pepeko burua Aznarren eta Rajoiz inguratu zen Madrilgo mitinean. Bestetik, Tuterako ureztatzaileen idazkaria salatu dute 245.000 euro hartzagatik. Jarraian, argiak baino hitzar gehiago Ibarrolaren lehen egunetan. Eta bukatzeko, Ortuzarrek Euskadiren aitorpen nazionalari heltzea eskatu du.
Diario de Navarrako titular nagusian autoberrien salmentek pixkanaka tonua berreskuratzen dute 2022ko erorketaren ondoren. Matrikulazioak 6,1 dira, baina urrun daude 2019ko mailatik. Eskuinean, bankuek ez dute jada dirua aurreztatzailengandik lortzeko borroka egiten. Erakundeak bezeroak arrisku eta errentagarritasun handiagoko produktuetara bideratzen saiatzen dira. Argazki nagusian, ezkerretik, Juanma Moreno, José Luis Marínez Almeida, Cuca Gamarra, Mariano Rajoy, Alberto Núñez Feijóo, José María Aznar, Ana Botella, Isabel Díaz Ayuso eta Elias Bendodo. Izenburuan, amnistiaren jauntxokeriaren aurka. Pepek jendetzatera du kalera Madrilen, Feijóoren investidura saioa jan eta 2 egunera. Garako titularrean, EAJ autoestimu txute baten bila alderdigun seinalatu batean. Hauteskundetako azken emaitzek eta aurreko urtean baino jende gehiago bertaratzeko erronkak markatu zuten atzoko alderdieguna. Konfiantzazko mezuak greben eta manifestazioen kritikekin nahastu ziren. Argazkian, Inigo Urkullu lehendakaria alderdigunean izan zen atzo. Behan, PP amnistiaren aurka mobilizatu da amorruaren eta etxipenaren artean. Ezkerrean, Iker Bizkargurenaren erreportajea. Urtebetek geroago, Nord Streamen isiltasuna jarraitzen du. Kirolean, Iker Zabala Urdaibaiko entrenatzaileak urte berean liga eta kontxa lortzea oso gogorra dela dio. Bukatzeko, Carmen Elias eta Claudia Pinto. Mientras sertu, dokumentaleko zuzendariak dira eta Alzheimerraz hitz egiten du dokumentalak. Zuzendariek diotenez, Alzheimerra polikidoan gaixotasuna da. Amaitzeko Euskal Herria Irratiko berri nagusian, Nafarroako epaitegi gorenak berretsi du ikasleak sexuka banatzen dituzten, ikastetxeak finantziazio publikotik at geratzea. Irabia Izagak jarritako helegitea ezeztatu du, epaitegi konstituzionalak itunpeko ikastetxeen baldintzei buruzko azken ebazpenari helduta. Beste berrian, Lezkairuko 56 ikasle matrikulatu dituzte beste auzoetako D ereduko lerroetan, LAB sindikatuaren arabera. Paderborn ikastetxean, Lezkairun, ingelesa eta alemana lehenetsi dituzte eta euskarazko eskaintza ez da modu berean egin sindikatuaren ustez. Amaitzeko, San Fermin txikiko jaibatzordeak ez du zertan 2022ko diru laguntza itzuli auzitegiaren ipai baten arabera. 2022ko San Fermin txikirako eskatutako diru laguntza itzultzeko eskatu zuen urte hartako hezkuntza eta parte hartze zinegotziak Fernando Sesmak. Nafarroko administrazio auzitegiak dio ez duela zertan dirua bueltatu, ez dutelako legea urratu. Kaixo eta ongi etorri gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Angel Rekarle daukagu gurekin, Navarraldeko kidea. Arratsaldeon eta ongi etorri, Angel. Arratsaldeon. Ongi etorri berriro ere. Bai, aspaldiko laster bat. Batetik urrian hainbat, jardunaldi antolatu duzu, urriaren 3tik 28ra, ez, eta horren inguruan hitz eginen dugu, eta gero ere 2 ikastaro, ez, prestatu dituzu, Navarraldeko fundazioarekin batera, eta horren inguruan hitz eginen dugu. Beraz, pixkat lehenengo hitz eginen dugu urrian egingo den jardunaldiaren inguruan, deitzen dela merkataritza bizia, ez? Konta iguzu pixkat. Honek dauka bere historia, hau uste dela 9. edizioa, ez. Orain dela urte batzuk, urte dela, hasi ginen gai batekin, ez, ondare industriala. Garai hartan nahiko gai kritikoa zan eta hori, eta zeuden, nolabaiteko errekonbertsio bat eginda, eta lokal asko eta eraikuntza eta hori hor gelditu dira, botata eta ez zekitela zer egin horrekin, ez. Eta garai bateko aztarnak ziren, baina tokia okupatzen dute eta hori ez. Eta gai horren inguruan hasi ginen lantzen. Eta hortik sartu ginen ondarearen balorean eta hori. Eta kontuatu ginen oso gai aberatsa zela. Eta gainera nolabait zegoela beti krisian, beti agortzen, beti hiltzen eta zegizer, eta gauza berriak garatu behar zirela horren ordez, edo sortzen ari zirela, eta zer egin, ez? Eta gainera gai hori oso lotuta zegoen gure gizartearen identitate, izaerarekin. Azken fina, gu izan gara gizarte hori, eta neurri baten, krisian eta hori desagertzen ari da. Horrekin gure gizartea ere desagertzen da, neurri baten, beti zati baten, eta gauza berriak, ez? Transizio hortan, edo debate horietan sartu ginen.
Eta lehendabiziko urtea, hori, ondare industriala, guretzat, kriston arrakasta izan zen, kriston aberastasuna, atera genuen oso liburu polita, batez ere, gauza asko nahasten zirelako, eta gurekin egon zen, baita ere, artista bat, Koldo Arranz, eta hori, eta egin zigun kuadro batzuk, eta izugarria izan zen, oso polita. Eta horrekin, pentsatu genuen, igual beste gai batekin jarritu dezakegu, ez? Ondare zer dan, ez? Eta hurrengo urtean hartu genuen paisaia. Eta paisaia gauza bera, badaude pasai tradizionalak eta hori, baina momentu honetan, dena dira autopistak, ja karreterak ez dira pasatzen, garai bateko tokietatik eta hori, eta ze ikusten dugun zen bidea galtzen dira, eta ja baita ere mundua aldatzen nahi da, eta gauza berbera. Eta ze puntoraino paisaia zer dan, ze puntoraino paisaia da gurea, gizakiena, ez dakizar, hola jungea, gaika, ondarearen gai desberdinak jorratzen, auzo zarrak bakizu, hirien alde zarra eta hori ez, hor beti dago, hiri baten nortasuna, hor dago beti hola ez, eta jungea eta hori ez. Eta horten hartu dugu beste gai bat, eta da merkataritza. Merkataritza, kontuatzen bezala, merkatariak beti izan dira gizarte baten, dinamikoenak, hor bizitza, hiriari bizitza ematen dira. Eta kontuatzen bazea, normalean, hiriak, herriak eta hori, sortzen dira merkatuaren inguruan. Eta gero kasko zarra, beti izaten da, ze alde zarra izaten da baita ere, merkatarien gunea eta hori, bizitza hori daukate. Eta momentu ondan hori pikutara doa, zekao. Adibidez Donostin, Iruñan bazeukaten, egoitza eta denda izugarri politak eta landuta eta hori, eta halako baten, desagertzen ari dira, sartzen ari dira salmenta online, Amazon, gero almazen handiak eta hori, Corte Inglés eta hori, eta holako indar soziala, baina baita ere grafikoa, baita ere ondaren aldetik oso ikusgarria eta hori, eta kriston nortasuna hiriei eta auzoei ematen ziena, desagertzen ari dela. Hori landu nahi dugu, ze puntoraino horrek egiten gaitu hiri bezala, nortasuna, identitatea bestek, etortzen direna, nola ikusten gaituzten eta ze puntoraino daukagun horrekin etorkizunik. Askotan izaten da agortzear edo hiltzear dagon aberastasun bat. Eta gai hori lantzeko bi egitarauetan ez, banatu duzu pixkat jaurdunaldi nagusia ez, eta gero egitarau kulturala ez. Jaurdunaldi nagusia noiz izanen da? Bi egunetan, berez da egun baten, baina gai hau jorratzeko normalean egiten duguna da kanpotik ekarri aditu bat. Bestetan ekarri dugu filosofoak eta olako soziologoak eta hori. Honetan baita ere ekartzen dugu Kataluniatik, ze Katalunian gai hau oso jorratu daukate, zebraiek kriston arazoa daukate guztionekin. Eta katedratiko batekin, Frances Valls, uste dut, dela, eta berak egingo digu norabiteko ponentzia edo hitzaldi inaugurala. Izango da ostiralean, urriaren 20an, eta gero hurrengo gunean da jardunaldi osoa. Eta horri izango dira ponente desberdinak, arkitektura aldetik, komerzio aldetik, atal desberdinak, bai bere dinamika propioa nola ze arazoa dauzkaten, eta holako gauzak hori izango da 21an. Eta Nafarroako museoan, ez? Bai, Tokia museo, bai. Nori zuzenduta dago jaurdunaldi nagusi hori? Hombre, hasieran hori egiten dugu, beraiei, afektaduei, ez? Beraiek hori ikusteko, parte hartzeko, eta beraiek dira adituenak, gehien sufritzen dutena eta beraiek dakitenak. Baina, horren atzetik dagon garapena gizarte osoari ikutzen dio. Eta zentzu hortan, unibertsitateko jendentzat, adituentzat, ondarea den guztiak, eta gero, funtzionariak esaten dut, hiri baten, udaletxeko jendeentzat hori beharrezkoa da, hori ulertzeko, gainera holako debateak inunez dira egiten. Horregatik, gu askotan egiten konturatzen gara, gero atzetik etortzen direla unibertsitateak eta beste taldeak, ze ideia polita eta garatzen. Gu bagoaz sortzen, nolaiteko
ez dakit, gogo eta egiten dugu olako gaien inguruan, eta gero batzetik beste batzuk lantzen dute gehiago. Jardunaldi nagusi horretan parte hartzeko izena ematea beharrezkoa da? Bai, ze, antolakuntza aldetik komplikatua da, eta izena eman behar da, osea, jakin behar dugu zenbat persona etorriko diren, antolakuntza aldetik jendeari ematen dugu, horiteko kuadernatxo bat, hori ez, ponentziekin eta datoekin, eta jakin behar dugu, batzutan ere liburuak aurretik ateratako materiala eta hori, pixka jorratzeko, eta orduan hori zaindu behar da eta izena. Horretarako, beste gainerako ekitaldi eta ekimen guztiak dira doainik eta libre, eta gauza batzutarako bai, adibidez, badago bisita gidatua gero Lizarran, eta horretarako autobusa behar da, baina antolakuntzaren arazoengatik. Normalean, bestela dena irikia, doainik, eta bar. Hori da, jardunaldi nagusiaz aparte, epatu dugu egitarau kulturala egonen dela urriaren 3-tik 28-ra, eta badago irakusketa ez, bisita gidatua, ze gehiago? Gauza asko, erakusketa da, guk egiten dugu planteamendu nahiko teorikoa eta jendea batzutan begiratzen gaitu, hola ez, zertaz ari diren hauek. Eta orduan, jendea ulertzeko, egiten dugu gaia iruditan jarri, panel batzutan, eta ikusten duzu alde zarreko ondarea, jartzen dituzu irudi batzuk, argazki zarrak eta jende esaten du, nola aldatu den, eta ikusten du ze aberastasuna egondan, eta nola aldatu den, gauza bera, erakusketa. Hortaz aparte, pentsatu dugu baita ere bisita gidatuak, ze azken finean, Iruñean, olako aberastasuna eta olako ondarea izugarria izan da, eta gainera badauka bere historia, eta toki batzuk desagertu dira eta darrez, eta hori bisita gidatuak, badaude bai euskeraz eta bai erderaz, hori ikusteko. Gero aparte baita ere daukagu beste bisita gidatua, baina beste plano bat, ja desberdina da, Lizarra beti izan da historikoki hiri komertziala, da gune baten erdigunea, zentroa, gero ere Doneiako bidea beti hortik pasa izan da, beti bi hirien arteko nolaiteko tensioa, Iruña, Logroño, ez dakiz zer, eta hori erdian oso hiri komertziala. Eta orduan horrekin hitz egin duen aditu batekin, Toño Rosekin, eta berak esan zigun, merezi zuela, eta oso aberatsa zela bere historia eta hori, eta holako bisita gidatua, eta jungo geha toki desberdinetatik autobusean, eta holako bisita hori da. Eta gero aparte, antolatu ditugu baita ere bi mai inguru, bai adibidez Tutera, eta bai Elizondo bi hiri bereziak dira, bere inguruko guneak dira, eta daukate oso bizitza komerziala bizia eta hori ez. Eta iruditu zaigu, gainera baldintza desberdinak gauza bada Iruña, baina adibidez Elizondo muga dauka, turismo dauka, kontrabando izan du, dauka berezitasun bere propioa ez, eta Tutera zer esanik ez, Tutera dauka beste mundu bat, Ebro, eta bestea ez, orduan toki desberdinak, mai inguru desberdinak, eta Orduan informazio gehiago eskuratzeko, sar daitezke Navarraldeko webgunean, hor egongo da banner bat, lehendabiziko bannerra hor dago, eta horra aurkitzen dugu baita ere izen emateko, hor informazio guztia, hor dena da, tresna guztiak daude webgunean. Navarraldeko fundazioak bakarrik antolatzen duzu hau, edo norbaiten laguntza imaginatzen dut, ez? Jasoko duzuela. Esan bezala, daramagu 9 urte. Orduan lan egin dugu jende askorekin, eta horrek uzten dizu ja rekorrido bat. Adibidez, egiten dugu gobernuaren laguntzarekin, ez? Kaja laboralak ere, parte hartu izan du, eta baita ere, nolabiteko sponsor lana egiten digu, bi horiek finanziatzen digute. Gero aparte badaude talde zehatz batzuk, Iturralde, ikerketa taldeak eta hori Hernani Errotzen, eta kasu honetan baita ere merkatarien elkarteak ere parte hartzen dute eta laguntzen digute. Orduan, nahiko konplejoa da, baina, karo, lako gauza antolatzeko behar dituzu adituak, irakasleak, ez dakitzen. Neurri baten lagunen arteko antolakuntza da. Baina behar dezu olako tresnak, eta orduan olako elkarteak laguntzen dizute, baina esaten dizu alde batetik sponsor, gobernua, laguntza bat ematen digu, eta gero kaja laborala, hori da. Jardunaldi honetaz aparte, antolatzen dituzue bi ikastaro ez, lehena batu bezala, Euskal Herriko historia eta foruak. Bai, oso desberdina dira, Bata gainera ofiziala da, kreditoekin, irakaslentzako, eta bere estudioak garatzeko, eta hori, homologatuta dago, gobernuak homologatuta.
Nola planteatu denun? Bueno, hasieran Nafarroako historia da Euskal Herriko historia, ze azken historikoki Euskal Herria Nafarroan inguruan beti izan da, eta Nafarro izan da ez Euskal Herria, ez? Eta, bueno, egun baten, orain dela, ja, 9 urte, ez, bere historia ere badauka, gure lana egiten genuen, gure historia, Navarralde hortan dedikatzen da, hori da bere lana. Eta ikastoleekin elkartu ginen, eta beraiek proposatu ziguten zeo zer egitea bere irakaslentzako. Ez zeukaten, ez tresnarik, ez zeukaten materialik, ez egon inun hori garatuta. Badago nolaiteko kurrikun ofiziala, baina hortaz aparte gure herriaz eta hori ez egon gauzantirik. Eta gainera horrek dauka, problema bat, eta da irakaslea beti dago leporaino, eta ez daukatera denbora askorik olako gauzak egiteko. Eta guk, proposatu genien egitea olako ikastaro bat online, oso errez, behintzat ideia garbi bat izateko. Eta saiatzen gainera tresnak ematen, tresna ikus-entzunezkoak, eta mapak, eta material didaktiko, eta hori. Horrekin egin genuen olako ikastaro bat, 9 atalekin, atal bakoitza eskatu genion irakasle bati, esaten da, Joseba Siron adibidez egin zigun konkistaren atala, Jose Luis Orella erdiarokoa, Iñaki Egaña egin zigun 36ko Errepublika eta Gerrako memoria eta hori, eta orduan, 9 atal horiekin egin genuen olako ikastaro online, e-learning, eta jarri genuen plataforma baten. Gero ikastolek oso pozik gelditu ziren horrekin, eta lortu ziguten gobernuan aldetik homologazioa, kredituak, nolabiteko ofizialtasuna. Eta hori ematen dugu, hasieran irakaslentzako zena, konturatu ginen oso sintetiko eta oso ondo landuta, eta batez ere materia ondo hornituta eta ondo antolatuta, eta oso garbi zagoela, eta pentsatu genuen hori irakaslentzako, baina edo zeinentzat, ez? Eta horrela jarri genuen, publiko guztientzat, irikia ordaindu behar da. Navarraldekoa baldin bazara, edo ikastolen irakaslea baldin bazara, nolabaiteko akordio daukagunez, 100 euro dira, baina bestela matrikula, konparatzen badezu, normalean nolako ikastaroak dira 10 aldiz garestiago. Baina hau nola irakasle ikastolekin egin dugun nolabiteko akordioa, segetu geha prezio merkeak eta bajuak, baina, kostea daukate. Eta zenbat irauten du ikastaro honek? Berez dira 3 hilabete. Azten da urriaren 4, eta amaitzen da, memoriaz ari naiz, baina abenduaren 27an. Dira 9 atal, 9 aste, tarteka bat edo daude, bat edo bi aste libre, pilatzen bazaizu lana eta hori, pixkat arnaz hartzeko eta berreskuratzeko eta hori, baina dira 3 aste eta 3 aste eta tartean, deskanso, ez? Hori da, dira. Ordu batzuk, ofizialki badauzka bere orduak eta informazio guzti hori baita ere webunean dago, ez? Baina, esaten dizut, hori oso errez da, astean sartzen badezu, nik uste eta 10 ordu badaukazu hori egiteko errez, materiala, gainera posible duzu dena eskuratzea, eta gero, ariketa batzu, martxa mantentzeko ez dira azterketa, baina bai proba batzuk, ikastaro jarraitzen dezula konturatzeko, eta hori irakasle batek zuzentzen dizu, komentatzen dizu, badagolako. Hori da, irakasle batek zuzenduko du, ez, eta baloratzeko, gero titulu hori edo homologazio hori emateko, zer egin behar duzu? Eguneko zerbait, probak egin? Probak egin, eta ez da zaila, benetan jarraitzen baduzu, ateratzen da, ez da, benetan ikastaroaren balorea ez dakit teoria oso edo landua edo datuak, eta ez dakit, ez, oroar gehiena ezagutzen dugu, problema da ez dugula ikusten gure perspektibatik. Orduan egiten dezuna da reordenatzea, eta esatea, hau, gure herria horrela zegoen, historia horrean, gero erromanizazioan etorri zen, gero ez dakizea, gero erresuma, gero ez dakizea, gero karlistaldiak eta ez dakizea, eta ikusten duzu historia gure perspektibatik. Euskaldunen, Nafarren ikuspuntotik nola izan gehan munduan. Eta hori da gure historia. Eta ordu normalean ikusten dugu historia alderantziz. Erromatarren, ez dakiz zer, edo Espainia, edo Frantziaren ikuspuntotik. Eta orduan geha atal bat, izkin bat, ez daukagu protagonista, ni hor ditzen ez,
Joseba Asironek, bai, bera irakaslea eta nabarraldekoa, eta honek esaten zian, jode, ni estudiante nintzela, eta hori, klasera jun, eta alako baten, bai, olako bataila, egon zan, Leongo erregea eta Nafarroko erregea. Oino, Nafarroko erregea, Nafarroan erregea geneukan, zer ginen, eta kontuatu, orduan, gu ginen herri bat, geneukan gure erresuma propioa, eta independenteak ginen, existitzen ginen, hoixe da ikusten dena. Eta ikastaro hau urtero egiten duzue? Eta edukia aktualizatzen duzue, edo normalen? Oso basikoa eta dago ideia horrekin planteatuta, ez? Irakasleak tresna hori izan dezaten. Guk normalean, aparte lana egiten dugu, eta badauzkagu liburuak, aldizkariak eta hori bai bideratzen dugu. Baina ikastaroak berez oso ondo funtzionatzen dute, eta hor jarraitzen dute. Gero badago beste ikastaro bat, ez? Foruak deitzen dena? Bai, orain dela, ez dakit, 5-6 urte planteatu zen, ez dakit ze kompetentzia, mejoramiento del fuero, ez dakit ze, olako debate bat, eta zen, bai, guzti hau nundi dator. Eta, karo, aipatuta zegoen beste ikastaroan, baina ez garatuta. Eta orduan, horreila izan da, Erdiaroko katedraduna, irakasle izan da historialari guztien, aita montea, papa, gehien zekiena eta hori, eta eskatu genion olako ikastar bat, bera prestatu zigun materiala, eta gero gu hori sintetizatu eta bihurtu genuen beste ikastar bat. Hau askoz erresago da, motzago, 4 ataletan, foru territorialak, foru orokorra, eta garai desberdinak, eta gaur egun guzti hortatik zai alditzen da, eta hori olako gauza dira, ez? Baina, azken finean, berak esaten zigun, ez, ni horitzen ez, bere azalpenean esaten zigun, foruen gaia ez da argia, ez da erresa, polisemia izugarria dago, jende batentzako forua da, ez dakiz zer, independentzia ez dakiz, eta beste batentzako da, foruak da, hemen dagoen, hiriak eramateko, zegoen prozedimentua eta hori, ez? Ez, nik zehaztuko dut eta hori, eta polisemia hortan jarriko dut ordena. Eta oso erresa da, oso praktikoa, eta gaur egun amejoramiento eta olako formulak erabiltzen da, edo Nafarra, komunidad foral dela eta ez dakiz zer, ulertzen duzu. Egia esan, nahiko titulo grandilokuente da, edo simbolikoa, berez foruak, ez daude, da, aintzineko formulak, ez? Baina, gure ondarean ere hor dago, eta interesante da jakitea. Eta nora puntatzen da ikastaro honetara normal? Gauza bera, gu azken finean, gu olako materialak, olako eskaintza jartzen dugunean webgunean, hor daukazu informazio guztia, eta beti klika eta hori. Edo zen kasutan, Navarraldera deitu, hartzen duzu telefonoa, eta 948, 2110, 5 deitu, hartzen dizute, eta beti, zaila egiten bazaizue hor sartzea, beti zuzenean, hori beti dago. Ja, ordunaldia zaparte eta ibi ikastaro hauetaz aparte, ze gehiago prestatu du Navarraldek aurten? Gauza pila. Amaitzeko ja, Amaitzeko. Urtea amaitzeko esan nahi dute, ez urtean zehar badakidala gauza asko prestatu dituzela. Benetan esango dizut ez, egin dugun gauza bat, baina eske gure asmoa da jarraitzea. Gu lantzen dugu gure ondarea, gure nortasuna, gure memoria, Euskal Herriko historia eta memoria, eta esaten zen, Euskal Herriko historia da Nafarrokoa, ez? Eta badago atal bat, gu oraintxe momentu honetan lantzen ari garena, eta orain dela gutxi jardunaldi bat egin duguna, ez? Eta da, datorren urtean, 2024an, 1200 urte, Orreagako azken batalla izan zela. Eta orduan, hori zela eta Euskaldunek kontrolatzen zuten bere lurraldea, ja frankoak, ja botata eta bar, lortu zuten bere lurraldea finkatzea eta independiente izatea. Orduan, horren inguruan, hor sortzen da, eneko eritza hor dago, bera da gobernantea, eta ja izendatzen dute erreia. Eta orduan, sortzen da nolabaiteko erresuma. Horti datoz, gure instituzioak, gure foruak, gure kultura, gure existentzia propioa hortik sortzen da. 1200 urte oso fetxa esanguratsua da, eta nahi dugu hori jendeari zabaldu ze izan ziren horregako batailak, ze jendea pentsatzen du beti, Roldan eta Carlomagno eta hori beste bat izan zen, ze hau gertatu zen 50 urte beranduago, eta tarte hortan izan ziren 3 edo 4 olako gatazkak eta hori, eta hau izan zen azkena eta importantena, eta ez da batere ezaguna. Eta horrekin,
hori sortzen daia bere esparru propioa eta gure historia nolabait atal estrategiko bat. Eta orduan hori da, datorren urtean, urte hurrena, baina ja hasi gea hori lantzen, berreskuratzen, eta horregatik esaten dut, auritzen egin dugula olako jardunaldi bat, 15 aldi bat izan da, egin dugu erakusketa, egin dugu kontzertu bat, antzerki bat, eta gero olako jardunaldi bat. Eta Xabier Irujorekin, eta oso pozik gaude, ze hor materiala dago, ez dago informazio asko, baina jorratu nahi dugu guzti hori. Horregatik esaten dut, egin dugu pixkat, baina egingo dugu gehi oraindik. Eta nabaritzen duzu adibidez gazteriaren artean Nafarroaren historiaren inguruko interesa dagola? Oroar badago orain aldaketa bat. Orain datorren belaunaldia eta hori oso berezia da, oso lotuta pantaileekin eta hori ez dakit nola hartu. Zaila da. Nik nire esperientzia da, eta hau da barkatu, baina da divagazio bat, jendeak egiten duela, persona guztiak, gizakiak eta hori, egiten duela bere evoluzioa, eta hasieran, zure interesak dira hauek eta besteak, eta lagunekin egotea, eta parrandak, eta gero lana, bazoaz, eta edadekin jendeak konturatzen da ze garrantzia daukan bere nortasunean eta bere den guztietan, historiaz jabetzea eta hori lantzea eta hori ze azken finean hor mantentzen duzu zure gizartea, zure terreno propioa, zure jendea eta hori zure kultura eta dana. Eta hori edadekin, eta horregatik zoritxarrez normalean historian zaleak edo adituak izaten dira edadekoak. Baina, orain dela urte batzuk, izan zen hori, Nafarroa edo konkistatua izan zen, edo ez dakizer, eta horren inguruan, kriston debate izan zen, eta gazte asko sartu ziren, eta guretzat pozgarria izan zen. Eta nire ustez hori beharrezkoa da, azken fina da, gure izaeraz jabetzea, kontzientzia izatea. Jendea animatzeko zergatik joan beharko ginateke antolatu dituzuen jardunaldi horietara? Begira, zure munduaren kokapena garbi izateko behar duzu mundu horren kontzientzia. Eta ze jende zaren, ze taldekoa zean, nola llegatu gehan izatea, hori da, eta guzti horretarako behar duzu kontzientzia eta gainera kontzientzia kritiko bat. Horrekin ulertzen duzu, gauzak garbiago ulertzen. Hori gabe munduan zoaz. Zombiak ere badoaz, ez? Eta gure munduan zombi asko daude. Baina behar badezu, zu kazetaria zaren neurrian, edo irakasleak eta hori, zure munduaren kokapena garbi izateko, hori garbi izan behar. Zure hitzekin amaituko dugu oso polita eta ederra geratu dela. Mila esker hemen gurekin egoteagatik eta ikastaro hauek aipatzeagatik. Eta espero ezagun zuk aipatutakoa egitea jendea eta Nafarroako historian sustatzea. Eta mila esker, Angel. Eskerrik asko zuei, beti laguntzen diguztela eta oso gustora etortzen dira. Mila esker. Bai, zuri, Irune. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun. Astelenean, giro egonkorrak eta eguzkitsuak jarraipena izango du. Zerua nahiko garbi agertuko da berriro, eta goizean haizea aldakor ibiliko da. Arratsaldean, ipar-ekialdekoa sartuko da. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira Kantauri isurialdean, baina hegoaldean berdintsuak izango dira eta berriz ere uda sasoiko balioak neurtuko dira. Asteartean hodeiak ugariagoak izango dira. Giroa nahiko argia izango da, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin, baina egunak aurrera egin ahala, behe hodei batzuk ere ager daitezke Kantauri isurialdean. Goizean mendebaldeko haizea ibiliko da kostaldean eta aldakorra barnealdean. Arratsaldean berriz haizeak iparraldera egingo du. Goizaldeko temperaturak gora egingo du, baina maksimoak jaitsi egingo dira. Kaixo eta ongetorri gaurko bigarren elkarrizketara, oraingoan Fernando Agustegi dauka gurekin, Baztango alkatea. Arratsaldeon, Fernando. Arratsaldeon denei. Baztango herriguneak berritzeko plana kontatzera dator, Baztango udalak Bailarako herriguneak berritzeko planari hasierako onespena eman zion maiatzeko osoko bilkuran eta nondik norakoak kontatuko dizkigu, baina asteburu honetan Behi Pirenaikako feria izan da eta pixkat
gustatuko hitzaiguke balorazio txiki edo labur bat egitea. Zer moduz asteburua? Ongi, gero eginen dugu, ez, balorazio sakonago bat, ez, denekin, Zederna Garalurrekin, Zangodaleko ordezkariek eta Aspina Konaspirekin, ez, antolatzaileak gu denok bai gara, baino, asteburu ederra izan da, jendetsua, jende haunitz hurbildu da azokara, dagoeneko erroturiko ekitaldi bat da, ez, aurtengoa 34. edizioa izan da, eta azken, inbertzez, 20 urtetik goiti erranen dugu, edo gehienak, hori izan zen, igual, urteren bat bertzen nonbait egin zena, ez, baino gehienetan hemen egin da, ez, Elizondon, leku hartu du, ez, Merkatuko plazan egiten da aspaldidanik, ez, eta jendea dagoeneko ezagutzen du, ez, orden urteroko hitzordua da, jende haunitzek utzik egiten ez duena, eta aurten ere alaxeen izan da, ez? Egia da, halakoetan eguraldiak, ez, haunitz baldintzatzen duela, egun edo asteburuko ekitaldiak, ez, eta hortzirale arratsaldean eta erauntzi handi xamarrak egin zituen, gehien bat hazienda sartzerako orduan, eta, nahiko etxigarria da momentu hori, ez? Baina gero ja, laumet goizan alori pixket egin zuen, baina hortik aitzinet, nahiko ongi egon da, ez? Eta atzoa, adibidez, atzo egun zoragarri egin zuen, bero ere bai, momentu batzutan eguzkian, eta ikusten zen, ez? Bai laun batean eta baita igandean ere, jende haunitz hurbildu zela, azindaz gozatzera, eta, egun eder bat pasatzera, ez? Hor, asteburuko ekitaldi osotua izaten da, larun batean, egiten dira desfileak, eta, azalpenak eta ematen dira, eta atzoko egunarekin, hortzen sari banaketa eta enkantea izaten da, gainera, aratxe batera erretzen da, larun bat arratsean, eta atzo goiz eguerdi partean izan zen kalitatezko haragi goxo hortaz gozatzeko aukera, eta, nik uste valorazio arras positiboa, ez? Egia da, udalari, batez ere, esfortzua handia suposatzen diola halako ekitaldi bat antolatzea, alde batetik esfortzu ekonomikoa, eta batzetik, hori dena prestatu, gaur ere hortzen biltzen eta usten ari dira, ez? Azpiegitura aldetik ere lana suposatzen du, baina, udaletik uste dugu egin beharreko esfortzu bat dela, ez? Azken finean, bastan maite dugu, ez? Dagoen bezala maite dugu, gehienek edo haunitzek ezagutzen dute, bastaren dugun altxorra, altxor naturala, ez? Eta bastaren dugun altxor naturala, mendez mende, gizaldiz gizaldi mantendu baldin bada, neurri handi batean abeltzain eta nekazaile esker izan da, ez? Beraiek garbi eta natural, ez? Mantendu dutelako zure ingurunea, eta hortaz, esfortzu hau egin beharreko esfortzu bat da, hortan sinisten dugulako, ez? Bereunteko arraza bat da gainera, ez? Behi arraza Pirinearra, eta, bertze arrazekin batera, eta gainerako aziendarekin batera, eta beltzenekin batera, nik uste lan handi egiten dutela bastanen dako, ez? Eta hori aitortu beharreko zerbait da, binta berez aitortzen dugu, eta ez bakarrik hitzez, ez? Ekintzekin ere bai egin behar da, eta erakunde publikoaren aldetik, administrazioaren aldetik ere egin beharreko esfortzu bat, eta etorkizunean ere errepikatzeko asmoz eginen duguna. Zergatik bilakatu zen hain famatu azoka hau? Azkenean, ez dakit, urte haunitzako lana da, ez? Hor, Aspina, ez? Da, egin bat, Nafarroan, Behi arraza Pirinearraren defentsan aritzen dela, ez? Aspaldidanik, desagertzeko puntuan edo arrisku hori ikusi zuten, ez? Eta postu egin zuten, hori mantentzeko, ez? Eta urte haunitz daramatza hortan lanean, Aspina, abeltzainekin batera, ez? Eta lan handi egiten nahi da, urtetik urtera hobetzen daie, arraza ere bai, ez? Azoka bera ere bai, atzo berean haunitzekin komentatzen genuen, ez? Urtetik urtera badirudi maila handiagoa ere badela, ez? Eta hori noski urte haunitzeko lanaren ondorioa da, emaitza da, ez? Etxez etxe, abeltzainak,
erakundeak ere bai, baina batez ere abeltzainak egiten ari diren lanaren isla da, ez? Eta hori gero ikusten da, atzo ere aratxia dastatzeko aukera izan zuten haunitzek, eta kalitatea sumatzen da, ez? Hori, azkenean, lurraren eta abeltzainen lanaren ondorio da. Eta, zergatik errotua, azkenean, zuk ongi egindako zerbait eskaintzen baduzu, jendeak erantzuten du, eta hau ikusten da urtero, ez? Baina pena merezi duela uste duzu, ez? Bai, doike baietz. Uste dugu, aspalditik, ez, lehenbiziko sektorea, nekazaritza, abeltzaintza, nahiko kaltetua suertatzen nahi da, aspaldidanik, eta hau, berdin du ze egunetan edo ze urtetan errakun duzun, nik uste dut, haunitz sufritzen duen sektorea dela, eta aitortza bat merezi duela, baina aitortza ere ez da, hitzekin bakarrik egiten. Atzo ere, solasadian aipatzen nuen, ez, gauza bada laguntzea hitzez, baina egunerokoan, ez, sumatzen da. Kasu honetan, Behiarraza Pirinearra, egunerokoan, ez, guk jaten duguna gara, ez, eta kasu honetan, badakizu non eta nola egina den hau, orden hor, badago kalitate berme bat, ez, ongindako lana, eta hori, gure plateretan sumatzen da. Beraiekin batera, noski, bertzelako nekazariak ere, ez, hurbileko ekoizpen bat, badakizu nola egina dagoen, ez, eta, guk animeleko lurrek dugu, onak, eta hori mantentzea da gure helburua, eta hortarako nekazariak eta abeltzainak behar dugu, ez. 0 kilometroko produktu hori, ez, eta egunerokoan babestu behar da, eta egunerokoan landu behar da, zaindu behar dira, ez, beraiek etorkizuna izan dezaten, eta gure etorkizunare hobea izan dadin. Baztango udalak azoka hau antolatzea ez aparte, lehen aipatu bezala, berritzeko plan bat, ez, antolatu du. Zer dio plan honek, zer da plan hau? Hoi, suporatu dut, Baztango herrigunean niri jarduketako plan bereziari buruz aizarela dagoeneko, ez? Bai. Hoixe da, ez? Gure asmoa, ez? Pentsatzen dut, hautetxi gehienen asmoa, erakunde publikoetan, beti, herriak hobetzea, ez? Eta herritarrak hobeki bizi daitezen, bermatzeko ahaleginoi itia dela, ez? Eta kasu honetan, Baztango herrigunean niri jarduketarako plan berezia, edo Baztan hobetzen plan berezia, duela urte pare bat edo abiaturiko plana da, aintzineko legegintzaldian, gu berriak gara udaletxean, orduan gure aitzinetik hasitako lan mardula, ez, potoloa da. Eta, hau gehien bat sortu zen, ez, Baztanen etxe bizitza haundi eta zahar haunitz daude, ez. Pentsa, eguneko 70 goiti, Baztango etxe bizitzen honeko dirutamatik goiti, 1900 urtea baino lehen eraikitakoa da, ez? Garai hartako gizartea, jendartea eta gaur egungoa biztan da ez direla iruritxuek ere, ez? 1900 baino lehen jendea modu batera bizitzen eta gaur egun 2023 urtean bertze modu batera bizi gara, ez? Eta etxeak horren erakusgarri dira. Garai hartan etxeak ez ziren etxeak bakarrik, lantegiak ere baziren, deitu fabrika, edo nahi duzun bezala, ez? Baina hor, lehenbiziko sektoretik bizi ziren gehienak, ez? Eta etxean zegoen dena, ez? Abereak, edo hazienda, familiak ere, ez dire gaur egungo familia ereduak, lehenago, pentsa edo zinetxetan, 6 aurride izaten ziren, edo gehiago, ez? 12, 15 seme-alabare izaten zituzten haunitzek, ez? Eta etxean, jende haunitz bizi zen, ez? Hortarako eginak ziren ere etxea handi horiek, ez? Gaur egun, egia da, familiak, monoparentala dire, edo persona bakarrak ere bizi dire etxe haunitzetan, 2 persona, 3, 4 persona, eta pentsa, Baztanen dagoen etxe tipologia, Baztanen eta Euskal Herrian oro herriguneetan edo landagunean, ikuzu, 600 metro karratuko etxe bizitzak, ez? Arrazoikoak dira, eta noski, 20 persona bizi balima dira alako etxe batean, normala da, baina gaur egun pertsona bat, 2 persona, 600 metro karratutan bizitzea, arrazo handi da, ez? Horrek,
arazoak hartzen du gero ere, etxe horiek zahar berritzeko kostua, gehien bat, halako etxe zer bat konpontzeak animeleko kostu ekonomikoa du, eta edozinek ezin dio horri aitzin egin, ez? Orduan, zer gertatzen da, azken hamarkadetan zer da gertatzen, etxe zahar horiek ez direla konpontzen, batzu bai, batzuk ez, eta erresagoa dela eta merkeagoa dela, etxe txiki bat, berria egitea, edo pisu bat, edo dena delako, ez? Orduan, etxe bizitzarekin dagoen arazo larriaren jakitun, ez? Baztan modela hasi zen, nolabait ere, etxe zahar horiek konpontzeko eta eraldatzeko plan bat egin nahian, ez? Helburua zer da? Eraikia dagoena erabiltzea. Gaur egun baztanen 1000 etxe bizitza huts baino gehiago daude. Orduan, argi dago, ez ditugula etxe gehiago behar, baizik eta daudenak birgaitu. Uste dugu, uste izan zuten, aitzinekoek, gure aitzinean zeudenek, eta aukerala uste dugu, hori dela bidea, ez? Orduan, hori egiteko laguntzak ere behar dira, adibidez, ekonomikoak. Gaur egun dauden laguntza ekonomikoak baino handiagokoak. Eta horrela hasi zen plan hau diseinatzen, edo garatzeko bide hortan. Helburua, erran bezala, helburu potoloena edo nolabait ere, etxe zahar horiek birgaitzea da, errehabilitatzea eta hortarako diru laguntzak ere hobetzea, ez? Orduan, proiektu honen bukaera edo lehentasunezko birgaitze eremuak definitzea izanen ere, lehentasunezko birgaitze eremu definituz gero, etxe bizitza zahar horiek berritzeko orduan, diru laguntzak bikoiztu eginen dira, ez? Orduan, hortara llegatzeko, hasi zen, baztan hobetzen plan hau egiten, herrigunen hiri jarduketarako plan berezia, edo gaztelaniaz PEAU, bezala ezaguna, bada honitzek alaxen ezagutuko dute. Etxe bizitza zahar horiek dira helburua, baina ez helburu bakarra, hor tartean, bertzain bat puntu ere lantzen ditu plan honek, ez? Herriguneak, bertako etxe bizitza, dendak, eraikun publikoak, espazio publikoak eta halakoak birgaitu nahi ditugu, eta plan hau, hortarako tresna bat edo izanen da, hirigintza irizpideak edo biltzen dituena. Hortaz, baztan herriguneetan zatitzen da, 27 herrigune uste dute definitzen direla, eta herrigune bakoitzaren egoera bereiziki eta propioki landu da, bakoitzari egokitutako estrategiak bilduz. Orduan, plan hau, plan potoloa da, zabala, duela 2 urte abiatu zen, eta hor, analisi eta informazio biltzea izan zen, lehenbiziko fasea, gero, halako diagnostikoa eta aurre proiektua egitea, eta hortarako ere, herriz herri, egin ziren mapatze kolektibo batzuk, herritarrekin elkarlanean, herrigune bakotxa aztertuz, eta herrigune bakotxa hobetzeko bide hortan, ze gauza egiten aldiren aurre ikusi ez, adibidez, herri batean edo herrigune batean, aurrendako parke bat behar dela, edo bertze batean, parking kolektibo bat, edo halako beharrak eta identifikatu egin ziren, eta gero, paisaje transversal izeneko enpresak, lehenbiziko proiektua edo idatzi zuen, aipaturiko behar horiek eta identifikatuz gunez gune, ez? 27 gune dira, eran bezala baztan arrastabala da, eta berezia ere bai, batu berezitasun haunitz. Orduan, plan honek guzti hori biltzen du, herritarrekin egindako mapatze kolektibo horietan oinarrituta, eta guzti horiek proposamen gisara edo bildu ditu plan hontan. Maiatzan, erranduzun bezala, onartu zen, hasierako onespena eman zion aitzineko udalbatzak osoko bilkuran, eta hor ereki zen epe bat, abuztura arte, jendeak elegiteak, alegazioak eta aurkezteko. Izan ere, hor
aktuazio batzuk edo aurreikusten dira, edo proposatzen dira, hobe erranta, proposamen horrek ez duera nahi eta nahi ez egin behar denik, gero alegazioak ere aurkeztenako dira, eta gero alegazio horiek ebatzi beharko direlako, ez? Baina helburua beti ere, herriguneak eta herritarren ohiko egunerokotasun hori hobetzea da, ez? Orduen, hor gauza honitz hartzen dira, densifikazioa ere kontuan hartzen du plan honek, ez? Aipatu dugu, ez? Lehen, pentsa, 600 metro karratuko etxe bizitza bat eta bakarra, ez? Pentsa, hoi, densifikazioaren bidez, orain, plan honi esker, ikusten alda, etxe bizitza handi horietan, zenbat etxe bizitza egin daitezkeen, ez? Behar bada, 600 metro karratuko hortan, lau etxe bizitza egin daitezke, ez? Eta guzti hori aurreikusten du plan honek, ez? Bertzenaz, orain arte ere egiten dira, hiri jarduketarako plan bereziak, plan individualak, etxe bizitza bakoitzarekiko bakarra, eta plan, denboran eta ekonomikoki ere nahiko kostu dute, ez? Orduan, unek, herrigune osoa, hiri jarduketa plan berezian sartzea ahalbidetzen du, ez? Horrek doike, baztan osoari ere egiten dio, eta uste dugu gauz on haunitz dituela plan honek, ez? Eta, erran bezala orain, behin onartuta, helduen astean, aste honetan markatu, bihar eta hortzegunean, kuartelka eginen dira aurkezpenak, ez? Eta gerora, luzatu eginen dugu alegazio epea, gauzak ongi nahi ditugulako, denborarekin, aski konplexua delako plan hau, eta jende haunitzei eta herrigune haunitzei eragiten dielako, hortaz, denbora hartu nahi dugu, eta azaroren 30 arte luzatuko dugu epe berri bat, alegazioak aurkezteko. Eta alegazio horiek, zer esan nahi duzu alegazio horiekin? Zer esan dezake pertsona batek? Zer alegatu dezake? Adibide garbi bat, hauniz daude, baina bat errate baterako, ez? Herri batean, mapatze kolektiboak egin ziren, ez? Eta demagun herritarrek erantzutela, gure herrian edo herrigunean ez dago autoak aparkatzeko tokirik, ez? Eta beharrezkoa ikusten dugu aparkatzeko toki bat, parking bat, ez? Planak, hortan oinarrituta, aurre ikusten du behar bada herrigune hortan parking bat egitea. Eta proposatzen du leku bat. Planoan ikusi, eta bera, leku honetan ongi legoke, eta leku ona da, behar bada nahiko zentrikoa, eta lekua badago parkina egiteko, hemen proposatzen da parking bat, ez? Baina, noski, behar bada parkina egiteko toki hori, partikular baten lurrean proposatzen da, ez? Noski, seguro, zuri eragiten badizu, barraren zu, nik ez dut nahi, ez? Nik nire lurra da, nik ez dut nahi lurrean parkin bat egitea, ez? Horrek desjabetze bat, espropiazio bat ekarriko luke, nik behar bada leku hortan ez dakiz zer egin nahi nuen, eta ez dut nahi hor parkin bat egitea, ez? Alakoa, horren alegazioa, nik ez dut nahi hemen egitea, nire lurra da, aurreko ezpen hau ditut, eta adibidez, alako adibide garbi da, ez? Eta horren aurrean zer egiten duzu, zein da zuen erantzuna? Ez, kasuz kasu begiratuko dugu, ez? Horra alegazioak suposatzen izanen direla, eta, hortarako da, gainera plan hau, ez? Hau ez da, inongo inposaketa bat, ez du hortarako asmorik, ez? Azkenean, hobetzeko proposamen bat da. Herritarrek ez badute hobetzeko proposamen bezala ikusten adibide partikular bat, ez du eginen, noski. Azkenean, herritarrak dira herriguneko garrantzitsuenak, ez? Orduan, kasuz kasu gan beharko da, adibide honetan, ez dakit, igual permutaren bat egiten alda, bertze lur bat egin, edo alde batera utzi proposamena eta ez egin, ikusi beharko da kasuz kasu. Eta, horregatik, volumen handia izanen du, segurazki, alegazio dexente pentsatu izanen direla. Gero, badaude ere bertze batzu, katastroan ez dauden eraikin edo eta anexo batzuk ordenatzeko aukera izanen da, ez? Behar da, aspaldi egindako gauza batzuk, katastroan ez direnak agertzen, horiek ordenatzeko ere baliagarria izanen da plan hau, ez? Eta horren, aski interesgarria alde hortatik, ez?
Zergatik erabaki zenuten ze hasiera baten baziren 3 hilabetez alegazioak egiteko eta azkenen azaroaren 30 arte luzatu duzu, ez? Bai, legeak markatzen ditu epeak, ez? Legalki, alaxen egin zen, maiatzan onartu zen, eta hor, daude epe administratibo batzuk, bete behar direnak, eta uste dut abuztu arteko epea markatzen zuela, ez? Baina gure asmoa ez da legea betetzea, baizik eta gauzak ongi egitea. Legea betez doike, baina ez presaka, ez? Gauzak ongi egitea da gure nahia, eta uda, badakigu ez dela garai hoberena alako gauzak onartzeko, oporrak direla, jendea behar ez da ongi enteratzen, hortaz, luzatuko dugu, berriz ere, azaroaren akabailera arte, hortaz, jende gehiagoaren gana llegatzeko, jendeak ikus dezan, azter dezan, bere kasua edo eragiten diona, eta denbora izan dezan, elegitak aurkezteko, edo proposamen berriak egiteko, gure helburua gauzak ongi egitea delako. Ez legeak eskatzen dituen data horietan bakarrik, baizik eta berez, eta hortaz ere eginen dira aurkezpenak, kuartelez kuartel, eta hemen ere bilerak egiten ari gara, partikularrak eskatzen dituzte, nire kasu partikularari buruz solastatzeko, eta hitz egitea delako, solastatzea delako, etorkizunean gauzak ongi egiteko berme da. Zein lekutan eginen dituzue aurkezpenak? Aurkezpenak kuartelka eginen dira, 4 aurkezpen eginen dira, eta, mentxe, asteartean ez, bihar erraterako, Baztango izako aurkezpena Arizkunen eginen da, 8-tatik 6-territara, elkartasuna pilotalekuan da itzordua, bihar ere, gero, 7-tatik 8-territara Elizondo kuartelari dagokiona, Elizondoko Iriarte pilotalekuan, eta gero hortzegunean, irailaren 28an 8-tatik 6-territara, Herberea kuartelari dagokion aurkezpena Iruritako gizarte bilgunean eginen da, eta 7-tatik 8-territara, hortzegunean, Basaburukoa, Almandozko Ederrena pilotalekuan 7-tatik 8-territara. Nortzuk egonen zarete hor aurkezpena egiten? Gu ere agertuko gara, doike, hautetsiak, baino hor garrantzitsuena edo, parte hartzea, udal arkitektuarena izanen da, hor egon dena, eta paisaje transversal enpresa, enpresako ordezkariak hor izanen dira, beraiek garatu dutelako plana eta proiektua idatzi, orduan, beraiek izanen dira doike azalpenak eta aurkezpenak gidatuko dituztenak, hautetsiak ere hor izanen gara, baina beraiek izanen dira hor, nolabait ere bilera edo aurkezpen hauen ardatza. Eta aurkezpen horiek herritar guztietarako zuzenduta daude edo gehien bat plan horren parte izan nahi dutenentzat? Denendako, doike. Hau azkenean bastan mailako gauza bat da, tresna bat da, eta ahalik eta jende gehien hurbildu, orduan eta hobe, azkenean, jende gehiagoren ailegatuko da, jende gehiago parte hartuko du, eta denen eritziak, edo ahalik eta jende gehienen eritziak partekatzea eta kontuan hartzea, hobe izanen da, doike. Behin alegazioak amaituta, ze prozedurarekin abian jarriko zarete? Gero alegazioak banan, aztertu beharko dira eta ebatzi beharko da, kasu bakoitzean zer egin, eta markatu. Gero behin hori egin da, ailegatuko da, EPEei buruz ezin dizute datik eman, ze alegazio volumenaren arabera izanen da hau, Baina behin alegazio guzti horiek ebatzita, behin betiko onartuko da plana, hasierako onespena maiatzen eman zaion, behin betiko onartuko da plana, eta gero aipatu dugun bezala, honek jarraipena izanen du, Ja plan hau onartua egonen da, hor egonen da, tresna hau erabilgarri, plangintza hau hor egonen da, eta hurrengo fasera edo pasatuko ginateke, hurrengo fasea aipatu bezala, lehentasunezko birgaitze eremu bat definitzea izanen da, behin hori lortuta, hori erdietsita, etxezarrak eta handiak konpontzeko diru laguntzak bikoiztua izateko. Zer espero duzue plan honekin? Bastan hobetzea, dudik gabe, tituluak berak erratzen du, herriguneak bizigarriagoak izatea, eta batez ere etxe bizitzetan egitenako diren
aktuazio edo ekinbide horiek erraistea, batetik administratiboki eta bestetik ekonomikoki, ez? Etxebizitza zahar horiek berritzeko orduan, diru-laguntzak bikoiztea. Beno, Fernando, hemen utziko dugu, plazer bat izan da zu hemen izatea, eta Baztango zonaldean bizi den jendeari, lehen aipatu bezala, bihar eta ostegunean, egonen dira planaren aurkezpenak, eta eskerrak eman, eta espero ezagun zuk aipatutako helburuak lortzea, eta hori da guztia. Bale, eskerrik launiz. Eskerrik asko. Aio. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar elkarrizketa berriekin eta eduki berriarekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.